bere burua euskalduntzea lortu zuen eta 21 urterekin lehenbiziko poemak idazten hasi zen. Bere poesiarik ezagunena irakurriko dugu, deklamatuko dugu. Ustekabe bat. Eta agertzen du nolakoa zen Bilbo bere hasieran, ezta? Ibaizabal izena darabil. Rio Ibaizabal jartzen du. Hemen debate badago aspalditik. Iau Ibaizabal edo Nerbion den. Eta asko gazteleraz batez ere Nerbion deitzen dute, ezta? Por el río Nerbion pasaba una gabarra. Bueno, argi dago hau Ibaizabal zena. Hau da izena euskaraz ematen zitzaion baita ere gaztelera erabiltzen zenean ere Rio Ibaizabal. Ikusten ditugu marea gora eta bera. Sartu egiten dela San Anton Zubiraino, hor dago muga, eta beraz itsasadarrean gaude, itsasoaren luzapen bat. Portua, harremanak sendotu ziren gaztelarekin. Gaztela sartu zen, badakizue, eta gaztelako erregea izaten zen gero Bizkaiko jauna kontzeratua. Horren harira, merkatariek, askok eta askok, hurbiltasun bat behar zuten gaztelarekin. Eta hurbiltasun horren harira gaztela hasi zen bere hizkuntza sartzen, eta hemengo jauntxoak hasi ziren gaztela inposatzen. Bereziki 16-17 mendetatik aurrera derrigortuta gaztelera. Eta zigortuta euskara. Prozesu honetan guztian aldatzen da Bilbo, eta aldatzen da batez ere ez eraikuntzatan, baizik da barrutik. Aleman barkua atrakatu da Zorrotzan. Zimentua dakar 100 kilako sakuetan. Bien bitartean, Anton eta Gilen zeuden zerrarekin tronko ura erdiritzen. Sokarekin ez dago kablerik. Tira eta tira. Orain Anton, gero Gilen, ez naiz Gilen. Hemen euskaraz eta han erderaz. Birao egiten zuten okarbideak espaitaki mintzaerarik. Berdin tratatzen baitu erdalduna eta euskalduna. Arbolaren neurriak hartu nituen, antiojuak bustitzen zitzaizkidan. Amak gauean pentsatuko zuen, errekara erori nintzelak. Eta esan nuen, beti paratuko naiz gizonaren alde. Gilen, Antxon. Tira, hola, Zorrotzako portua ere bizitatu dugu. Beraz, San Antonen hasi zen portu txiki hura.